Atariak ederrak izan daitezke, bereziki barrura sartzeko badira, toki berriak esagutzeko, lekuak, erronkak, esperientziak. Finalaren atarian gelditu dira Julen Aginagalde eta Eduardo Gurbindo. Ez dute domina ziurtatzerik izan eta brontzeagatik borrokatuko dute bihar. Hor ikusiko da dominaren atarian gelditzen diren ala ez. Karlota Zigandak oraingo zurrundu atari hori, atzokoa baino postu bat gorago dago hirugarren txanda jokatu ostean. Ataria zeharkatu eta aurten estreinako jokatu diren bi kiroletan, karatean eta eskaladan, Sandra Sánchez eta Alberto Ginez izan dira irabazleak urren uzurren. Biak ala biak olimpiar jokoetako lehen txapeldunak bilakatu dira. Txapeldunen zerrenda puzten ari dira estatubatuarrak. Partika jauzian urrea lortu dute ondartza voleibolean, baina badira estatubatuarrei itzala egiten dietenak ere. Steve Gardinerrek esaterako, Bahamarrak urrezko domina eskuratu du 400 metrotan. Itzaleratu arren argi bila da bilena, Trump da. Atzo, estatubatuarrek brontzesko domina lortu zuten futbolean. Trump, emaitzarekin deskonforme, errua kirolariak eskertiarrak izatean datzala esan du. Maniako eskertiarren talde erradikal giza definitu ditu. Itzaluzeko gaia da Kristina Timanovskaiarenan, nazioarteko olimpia batzordeak akreditazioa kendu die atletaren kasuan parte hartu zuten bi entrenatzailei. Tokiotik indarrez atera nahi zutela salatu du atletak, Bielorrusiako olimpiar batzordea eta haren buruzagi Viktor Lukasenko kritikatu eta handik utzira. Polonian hartu du babes orain. Kanporatu aurretik euskalduren zakua pusten aleginduko dira eskubalo jokalariak, futbolariak eta waterpolo jokalariak. Domina zerrenda handitu edo ez, esperientzia hau bizita pustuta egin dezakete etzerako bidea kirolariek. Eraztun Morea. Gaur Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria Eva Koblukowska. Munduko Atletismo Federazioak eta Nazioarteko Olimpiar Batzordeak gizonen eta emakumeen lehiaketak bereizten dituzte. Eta aspalditik saiatu dira gizonen eta emakumeen arteko muga biologikoak ezartzen. Kirolariak umilatuz, errudun bihurtuz eta baita zigortuz ere. Hegoafrikako Keister Semenya korrikalariarena da azken urteetako kasurik ezagunena. Hala ere, badira beste kasu batzuk ere mingarriak bezain ezezagunak. Eva Koblukowska korrikalari poloniarrarena esaterako. 1976ko Tokioko Olimpiar Jokoetan urrezko domina irabazi zuen 100 metroko txandakako lasterketan eta brontzezkoa 100 metrokoan. Munduko marka berria ezarri zuen. 1975ean 100 metroko munduko marka berria ezarri zuen. 1976an urrezko bi domina eta zilarrezko bat irabazi zituen Europako Atletismo Txapelketan. 1977an Munduko Atletismo Federazioak sexua baieztatzeko proba biologikoak egin zizkieten atletei Europako Koparen aurretik. Ohikoa zen nazioarteko txapelketetan parte hartzen zuten emakumeei genitalak aztertzea. Koblukowskak ez zituen Munduko Atletismo Federazioaren proba gainditu. Munduko Atletismo Federazioarentzat ez zen emakumea. Koblukowskak ez zuen parte hartu txapelketa hartan. Ez da 1978ko Mexikoko Olimpiar Jokoetan ere. Umilatuta, agailduta, goi mailako kirola utzi zuen 21 urterekin. Munduko Atletismo Federazioarentzat emakumeetzen ura ama izan zen Olimpiar urtean. Eta urte horretan bertan, federazioak aldatu egin zituen sexua baieztatzeko probak. Berandu egizan. Tokioko Joko Olimpikoetako maskotak miraito badu izena, japonierazko etorkizuna eta betikotasuna hitzen kombinazio bat da. Paralimpiar jokoetako maskotak berriz, somiei tidan. Somei osino, gerezi ondo lori mota bat hitzaren eta ingelesezko show mighty oso boteretzua esamoldearen arteko nahasketatik sortutako izena da. Reotan igutzi artista japoniarrak sortuak dira. Japoniako 16.700 eskoletako aurrek parte hartu zuten aukerak eta prozesuan. Toyota enpresarekin elkarlanean bi maskoten robotak sortu dituzte. Kirolariei eta ikusleei ongi etorria egingo diete goitzetan.
robotek kamara bat dute kopetan, eta horri esker, hurbileko pertsonen aurrean erreakzionatzeko gaitasuna dute. 1976ko Munitzeko Olimpiar Jokoetatik maskota ofizial bat izan dute beti jokoek. Umeak eta nerabeak erakartzeko asmoa zuten hasierako animalia itzurako maskotek. Gaur egun diru iturri oso garrantzitsua dira. Haien irudia duten produktuak salduz lortzen dena.